Baina hori proposamen bat konsideratu daiteke. Proposamena da Eusko Alderdi Jeltzalearena, konpartitua da, Eusko Alderdi Sozialistak konpartitzen duen proposamen bada, koalizioak egiten duen proposamen bada, eske, ez dakit ez, uste dut, oso bitxia da egoera batean gutxinez gaudela, ez? Azkenean, proposatzen zaigu beste alderdi batekin negoziatutako proposamen bat eta beste alderdi horren ezezkoa jaso duen proposamen hori planteatzen da ia ultimatum bat bezala, jakin gabe guk oraindik proposamen hori den revisioaren autorrevisioa, den revisioaren autozuzenketa edo zer denez. Eta gainera, proposamen berdina planteatzen zaio Alderdi Popularrari, Euskal Herria Bilduri, planteatzen da elkarrizketa azken minutura artera mateko borondatea, baino era berean azken posizioa dela planteatzen da, beraz ultimatum bezala planteatzen da jarritakoa. Ez dakit, uste dut eztabaida honek eskatzen duela seriotasuna eta eskatzen duela rigorea. Eta batek ez dituenean gehiengo nahikoak negoziatu egin behar du. Negoziatu egin behar du. Eta Euskal Herria Bildurekin negoziatzea da negoziatzea. Negoziatzea. Hori egin behar da. Eta zehazki erreforma fiskalari dagokionean Euskal Herria Bildurekin negoziazioak suposatzen du erreforma fiskal sakoneko batek behar dituen elementu guzti horietaz elkarrizketa bat irekitzea. Eta horretarako aurkeztu ditugu guk gure proposamen guztiak. Bai, uste dut, berriz diot, serioski eta rigore handiarekin heldu beharreko eztabaida dela hasieratik esan dugun bezala, ez? Gure herritarren ongizatea eta baita ere, enpresek eskatzen diguten lidergo publiko hori eta inbertsio publiko hori bermatzeko eztabaida izan behar du honek. Eta horrek eskatzen du sakoneko eztabaida eta elkarrizketa bat eman alizatea. Tartean adibidez, orain mintzagai izan dugun zaintza sistema publikoaren etorkizuna ere eztabaida horren menpean egongo da. Ze erabat zaharkitua dan gure gizarte badugu, gero eta zaintza behar gehiago izango ditugu, eta hoiei aurre egiteko ere beharko dugu nahikotasun finantziero bat izan beraz. Eztabaidak behar du rigore eta seriotasunez heldua izan. Eta uste dut, puntu honetara aiatuta, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Alderdi Sozialistak erabaki behar dutela zer nahi duten. Ze puntu honetara iritsita ere, batek galdetzen du ea norbait dagoen bolantean. Guk esan eta esan egin dugu, uste dut errepikatu dugula behin baino gehiagotan, baina neonek ere lehengo astean bai osoko zuzenketa eta zuzenketa partzialak aurkeztu genituenean esan nuela, guk hasieratik pasadan urriatik, 2024ko urritik ari garela esaten, erreforma fiskalaren inguruko eztabaida sakon bat eman behar dela. Eta Euskal Herria Bildu, erreforma fiskal sakoneko batek izan behar dituen elementuen inguruan hitz egiteko bere prestutasuna agertu zuen 2024ko urrian eta baita orain ere. Baina eztabaidak izan behar du sakoneko erreforma batek mintzagai izan behar dituen elementu horien inguruko.